Nola izan gamerra ahaleginean hilgabe. Bai, badakigu gamer pro bat zarela, baina aholku txiki batzuk eman nahi dizkizugu, dena ematen segitzerik eduki dezazun. Berdin dio shooterra, hegazkin simulatzailea, dantza pistako nagusia, lasterketa txapelduna, edo labirinto korrikalaria zaren. Zure zaletasuna osasuna urratu gabe gozatzen erakutsi nahi dizugu. Jolasean hasi baino lehen, egin beroketa ariketatxo batzuk, eta jokoan mugitzen den bakarra zure pertsonaia bada, ez ahaztu ordu terdiro, pause game botoia sakatzeaz, bestela gamerra eman ordez, estatua emanen duzu eta. Kirol jokoetan dena ematen ari zarenean, airea jotzen ari zarela izango goan, mugimendu zakarrak ekidin, eta oinetako aproposak erabili ez irristatzeko. Errealitate virtualean murgildu baino lehen, ingurunea begira ezazu. Jolasten ari zarenean, objektu errealekin egin dezakezu topo, eta hori gertatuzkero, oinazea, egiazkoa izanen da. Auts! Gehien gustatzen zaizun bideojokoan jokatzea ongi dago, baina are hobea da, osasungarriagoak diren beste aisi aukerekin nahastea. Ez zaitez monger bat izan, eta kirola egin kontsolatik kanpo. Zure gorputzak eskertuko dizu. Kaleko jokalari oberena izan zaitezke, edo ibiltzen zoazela gameplayak ikusten gozatu, baina mugikorrarekin bazoaz, kasu egin pertsonei eta gauzei, talka ez egite aldera, are gehiago kalea gurutzatzen ari bazara. Jolasteko jarrerarik oberena, denbora luzez mantentzen ez duzuna da. Jarrera sarri alda ezazu, baina batez ere mugi zaitez. Egiazko bizitza estra jokotik kanpo dago, eta zure gorputza zainduz lortzen duzu. Ariketa egin, osasuntsu jan, eta zure fisioterapeutarengan joan lesioak prebenitu eta tratatzeko. Horretarako zure influencer oberena izango da. Ekidin imitazioak.